Kaixo, egunon, berria zaleok. Berria lagunak. Gure bulegotik. Bulegotik. Hemen bizira duten dugu. Hemen txea okazu, hemen orduak eta orduak pasatzen dugu. Istetan ere bai, baina bueno, ikusiko duzu, Nire logela zera gutxik duzu, Hemen dago gure agenda, ari gara pixkanaka ekisak egiten. Hemen dago gure idazmaia. Hemen dago gure sukaldea, gure pilota, erakutsi, Manon? Hau da, Andy Murray hiri lapurtu genion pilota, janotzkero ezagun eginda. Eta hemen daukago gure museoa, nola bait, gauza txikiako ekin, baina hori kontatuko dugu beste egun batean. Hori bantera gutxiko dugu, ezin da dena egun lehen egunea kontatu. Gaur, ez dakit, esploratzera goaz. Esan digute hemen goran, sekulako bista daudela, ikusten dela Olimpiar parke guztia. Orduan gonbidatzen zaituztegu gurekin esplorazio horretara. Ozen? Ez gara joan oraindik. Zei guztiko dugu. Ozen. Bats. Emergentzia ezberatik, saída de emergentzia. Ufa, niño. Que bonito dura, ¿no? ¿Cómo hacemos ahora? Madera pixo batzuk, ¿eh? Gu amalau garrenean gode, hau amagost. Zer, no sé. Hasta que usted gehiago ere badala, baina... Ea zerekin topo egiten dugu, ne? Gero igual, sekulako desastrea da, eta ez da zer ikusten, ne? Bagoaz, gozaria jeisteko ere balio dugu, ne? Eta bagoaz morai. Opa, hemen... Obretako lanak... Hemen dena... Lanak ez dira inoiz bukat. Hau ere, mandik, ego. Obretan dago, Buah. Ea, zerekin topo egiten dugun. Hau da, wau, jacuzziak eta dena ikusten dira. Jakizazue hori iztala gure pixua. Bagoaz, bagoaz. Wau, Imanol! Begira ze ikusten den hemendik. Begira ze ikusten den. Hortxe haukazue. Olimpiar... Parkea. Hango gura, gimnasioa da, gimnasia festik egiten tokian. Hori belodromoa, ez tekitatzea ikusten, eh? Belodromoa, eta gero Carioca estadio guztiak elkarren segidan jarrita, ikusten dezue badabilela jendea ja dagoeneko. Bueno, ba, ikusi dezue tokia, oain zalantzan gaude, gure beko bulego hori honetza gora higo, edo zer egin? Afaltzera abitzat dugu bako. Ba, hemen gaugiro derramoa, eh? Hemen afari romantiko bat egiteko, toki garantia dala. Ba... Gauean ere igoko naiz, agarrazi bat atzera. Adi hon sare sozialetan, gauk agarrazi bat aterako dut hemen dira. Sorpresa hartu dugu, espero zuek ere hartuko zenutela. Behira ze gertu gauden, hori bagenekin, baina ez genekin azan, hain gertu eta hain ondo ikusten zanik emendik Olimpia riria eta han aurrerago, rio guztia. Botai duzu, behiratu bat, bestela gainontzean, Imanol, todo bon? Todo mortuen.